klasetan etorri gehonea eta letxugak eta marrubiak ureztatu ditugu, hipotesiak egin genituen eta batzuk bete dira eta besteak ez. Eta hauen behatu ditugu marrubiak eta letxugak eta ikusi dugu zein bete diren eta zein ez. Nola eguzkiak ematen dioen, horiek gehiago hasi dira eta eguzkiak ez dionak ematen txikillo daude. Asko ikasi deu, eta espero dugu horrela jarraitzia, ikasten, behatzen eta gozatzen. Hola, indeun bezala astian zehar etortzen, probak egiten eta hori gehiago ikasten. Eskola honetan eta jaspalditik gabiltza elkarlanean eta baso magikoa egin zenuten garai hartan, esaten zenuten ez, ametsa errealitate bihurtu eta azkeneko proiektu hau da bilakaera oso bat, ez? Hidroponia aurten, horrengoan ez dakit zer izango den. Baina benetan, zuk esan dezu ondo ez, teoriatik praktikara pasa, ikasi, bizi eta sentitu egiten den eskola bada eta benetan eredugarri eta aitzindari dan eskola honetan guretzat diru laguntza horiek zuek askotan o askoz multiplikatzen duzu ez, eta orduan benetan horrela segi eta zorionak bai ikaslei eta bereziki irakaslei baita ere egiten duzuen lan bikainagatik. Trantsizio ekosozial garai hauetan, beharrezkoa da aldaketa horretan, ekimen bat, ez? Herrian sortuta, eta herritik herrirakoa, baina ez herritik herrirakoa bakarrikan. Hau zabaldu leizke beste herrialde batzuta, aipatu dituzue Sahara, Senegal, eta pixkat, hori ez, mundu aldatzeko behar honetan, beti gaude goitikan, bera, goian dauden horiek noiz aldauko mundua, baina ez teu zaion berramen behian gaudenak, geuk ere badakau mundu aldatzen hastea geuretikan, eta, bai Zumaia eta bai Zumaitik mundu aldatzeko ekimen interesgarria dago.